Lehen segmentoan, 6 kilometro eta erdi egin behar izan zuten lasterka. Jarraian mendibizikletaz 15 kilometroko ibilbidea osatu zuten. Eta azkenik korrika berriro, 2 kilometro egin zituzten. Aurtengo ekitaldian iaz bezala, Alain Santamaria gizonezkoetan, eta Zurine Frutos emakumezkoetan gaiendu dira. Gizonezkoen podiuma Alexander Orbañanosek eta Eneko Gurrutxagak osatu zuten, eta emakumezkoena Laura Perezek eta Nekane Praderak. Sí, ya es el segundo año que gano. El primer año me costó un poquito, pero bueno, la verdad que le he pillado el tino a este recorrido y me va muy bien. Aurten daramagu 3, hau da laugarrena, Laurak irabazkitak, beraz oso pozik. Helburua da denak egitea, dira 10, iaz egin dituen 10 eta irabazi dituen 10, aurten berriro egiten dugun. Bestetik, erreleboka, Enaitz Rotetak eta Sierra Buruzak osatutako bikotea nagusitu zen. Jarraian Aitor Pradini eta Inigo Bellosoren taldea helmugaratu zen. Eta 3. postua, Xabier Sánchez eta Ibai Urkia bikotearentzat izan zen.